Aurkezle onenak ziren, ez da aipatu beharrik. Atzo korrika pasa zen eta badauka nahiko indarrik. Guk ez dugu nahi zuen aurrean, kantatu bertso sotxarrik. Ea ordu bat pasatzen dugun, euskara hutsez bakarrik. Formanak izango dira, unaizuk esan bezala, eta bertxotan ere guk eman beharko dugu nibela. Saia gaitezen zuek eta gu, izan dadila itzela, euskeraz eta euskeragatik ere goza daitekela. Ona ez gara heldu milagroen eske, naizta kantatu ura hori eta beste, bertxotan badakite guk dakigun beste. Bertxotan badakite guk dakigun beste. Unaik prestatu ditu klasean kompleto, eta kantatzen dute seguru ederto. Zerbait badaukazue hemen kantatzeko, egingo zenukete guk baino hobeto. Egingo zenukete guk baino hobeto. Naizta enuen egin turreko etapa, atzo korrika hartu eta tipitapa, pasa nuen tunela euria aldapa, euskararen aldean hori gutxi data. Sustoa, grupoa eta institutoa, ezta? Raianek klaseari hartuaz gustoa, aurrera irtetzeko zeukan trukoa, baina izango duzu nonbaiten sustoa, aurrean duzunean zuk institutoa. Aurrean duzunean zuk institutoa. Naroak eman dit gaur, honekin laguntza, emanez lau oin hauek bertsoaren funtsa. Bosgarren ta seigarren mailak gora bultza, gora poeto eskola, gora lehen hezkuntza. Naizta oraindik hain gaztea den, dauzka hainbeste manera. Manesek eman unasek eman papel hau eta nik jarri dut hasiera. Elkarlanean egon gaitezke, bertsoaren arabera, bakarrik ere egin dezaket, baina goazen batera.
batean hobe izatea, guztiak guztien lagun, egun batean nik zuretzako, eta zur niretzat jardun. Bakoitzak badu egiteko bat, eta normala da egun, gure hizkuntzaren zeru honetan, argi bat piztu dezagun. Zure prakak bai baina ez ala kamuflatu da. Ez ala kamuflatu. Prakak motzetan dator, zenmutil argia, gaur ez duzu ikusi ala eguratzia. Ez dago eguraldirik gurasoak dira gurasoak dira. Eta bertsolaritzan adituak ara, unai irakaslelez horren ona aldaldarai. Eta lehen begira egon horrelkarri, aurkezleak ez dira ba, lehenago dantzan jarri. Erakutsi dutenez Kriston nibela, ez dut uste txalo bat merezi dutela. Aurrerantza begira eta derrepente, bitu bi ilegorri baina diferente. Baina diferente. Ta honek hautsi zuen barkorrika marka, esan digute orain agujetak dauzkat baina ibilbideak onantza naroa, zeberari kantatzeko urduri dago naroa. Urduri naroa. Grabatzeko badaude berez mila modu, kamara horrek memoria ona izango du. Hemendik ikusten dut da markada Samsung, erostera joan zen da baietz esan zuen. Agur batekin mugatik. Bengo txiste txartalengo burlak, den-denak doaz kanpora, euskaraztean ez dadil izan, aspe batetako moda. Gaurkoan ondo egon zarete, segi berri hurrengora, diote bila belarriraino, ta min gainetik ahora. Beraz euskaraz gozazazue, hemendik eta gero.